Amaitu da Belgradoko piragüismo Europako txapelketan Kalau 500 metroko froga, amaitu da eta 7. postu batekin Begoña Lazkano, pozik egoteko moduko emaitza. Naiz eta beti nahi izaten den gehiago, baina emaitza ona, ez pozik egoteko modukoa. Bai, oso pozik gaude, azkenean final batean beti nahi dezu alik eta aurren geratzea, baina ondo egin dugu gure karrera, pixkat azkeneko zatia gogortu zaigu, baina hala ere oso pozik, sentsazio onak eta aurrera honekin. Helburua finalean egotea zen, helburua munduko txapelketarako sailkatzea, hori guztia lortu duzue, eta munduko txapelketa horretara begira ere, untzia sendotzen doanaren sentsazioa, gero eta eskarmentu gehiago duzuenaren sentsazioa, eta hori da neurri batean helburua, ez? Pixkanaka ere, untzia eta zuek ere hazten joatea, ez? Bai, gero eta karrera gehiago ditugu gainean, eta mundialerako hori oso valorazio ona da, mundiala Portugalen izango da, eta pista hori ere gehienetan daka haize kontran, eta edo aldekoa, eta ateratzen dira froga diferenteak, eta guretzat sendotzea oso gauza ona da, eta lortzen ari gea gutxinaka, hasi que pozik. Belgradon oraindik geratzen zaizu, atxeden hartzea gaur eta bihar 5.000 metroko froga horri heltzea, froga luzea gogorra, baina, pixkanaka gorputzari buelta eman eta gogoz helduko diozuna. Bai, orain pixkat arnasa hartu, pixkat soltatu eta biharko berriro gogor, 5.000 metroko froga disfrutatzeko eta alik eta hoberen geratzeko. Ondo da, atxeden hartu eta zorte hon bihar. Bale, eskerrik asko. Amaitu da Belgradeko Europako piragüismo txapelketa Inigo Peñarentzat eta nola amaitu gainera, brontzezko domina lortuta, helburua lortu bai Inigo, baino domina beti ere helburuak lortzea, baino pixka bat gehiago ere bada eta pozik egoteko arrazoiak badituzu, ez da? Bai, hala da, bi helburu genituen Europako txapelketa hontarako. Lehen helburua lehenengo lauretan sartzea zen, lehenengo lauretan sartu ezkero munduko txapelketarako plaza automatikoa irabaziko genuke. Eta bigarren helburua domina bat lortzea zen. Zorionez, hirugarren geratu gara, brontzezko domina eta bi helburuak beteta. Oso gustora egindako estropadakin eta oso pozik. Estropada ona zuen emaitzarik onenean esan genezake, eta goitik bera, zuek nahi zenuten errendimendu horretan behintzat aritu zarete, ez da? Bai, hala da, atzo egun pixkat aldrebesa izan genuen, goizetik gauzak pixkat bastante gaizki atrazitzaizkigun lehenengo kanporaketan, eta egia esan egun oso gogorra izan zen guretzat. Arratsaldeko final erdietan gero ja plaza lortu genuen, baina egun osoa pistan pasatu genuen, izugarrizko beroarekin, eta basekigun finalerako gure aurkerek baino estropada bat izango genuela. Baina gau osoa genuen aurretik, errekuperatzeko nahiko denbora, eta bagenekien gaur gure estropadan konfiantza izan ezkero, gauza polit bat egiteko kera izango genuela. Hala izan da, estropada borobile egin dugu, eta zorionez domina lortu dugu. Domin hori gozatzea, atxeden pixka bat hartzea, eta segituan hortxe gertu dagoen munduko txapelketa hortan pentsatzen hastea egokituko da, ezta? Bai, hala da, momentuz aste hau pixka indarrak errekuperatzeko erabiliko dut. Oso azken bilabeteak oso gogorrak izan dira, eta frogak, munduko kopa, orain Europako txapelketa, eta gorputza deskantzu pixka bat eskatzen dit, aste hau pixka bat laitagoa izango da, entrenamentu aldetik pixka bat karga gutxiago, etxera joateko ere aukera izango dugu, eta behin aste hau pasatakoan, munduko txapelketan zentratzera, buru belarri, munduko txapelketa ere oso gogorra izango da, eta buru berdinekin joango gara, baldin bada, beste domina bat lortzera. Ea ala den, zorionak Inigo. Mila esker. Belgradeko Europako piragüismo txapelketa honek emaitza honak eman ditu euskal piragüistentzat, baina euren artean ezin poz handiagoarekin dagoena, Aitor Gorrotxategi dugu horrelako lehiaketa batean, horrelako untzi batean estreinatu eta haze emaitza, ez, brontzezko domin hori lortuta. Zorionak eta hori, oso pozik, ez da? Bai, mila esker. Egia esan lortu dugu geneukara ematea, dela niretzat lehen helburua. Horrelako konpetizio batera etortzean nik ez daukat olako referentziarik eta 19 urterekin ez dut inoiz nire buruari olako presiori jarri nahi nu medaia batean pentsatzen edo zer, ni gaur goizan montau naiz eta eseri naizka 4-an. Jakinda nire lagunek eta nik emango genuela geneukan guztia. Lortu dugu zepotik atera eta helmugara iristea geneukan guztia emanda, eta aldeetara begiratu baino lehenago eta emaitza jakin baino lehenago pozik egon, jakinda hori eman dudala neukan guztia. Gero aldeetara begiratu dugu, ikusi dut 2 proba bakarrik, gaina oso gertu, eta izan da buma, eta lortu dugun domina hori etxera ematea, egia esan opari polita da. Ausart atera zarete, aurrean, estropada erdian, estropadaren buruan zineten,
beraz, bueno, oso emaitza ona, oso estropada ausarta, eta azkenean sari hori ez, baino gozatutako estropada izan dela. Bai, egia esan asko gozatu dut estropada. Banekin estropada erdian, estropada pasatzen naizela, banekin gauzak ondo egiten ere ginela. Egia esan gaurko eguna azkarra izan da, haizea alde genuen eta K4 batean azkenan inertzia hori mantentzea errasagoa da. Orduan, bagenekin lortu behar genuena zela abiadura hori igotzea, abiadura mantentzea eta ausart ateratzea, azkenean Europako txapelketa bateko azkeneko 100 metroak egiten direlako benetan barruan daukasunarekin. Holako gauzak ez dira entrenatzen, holako gauzak benetan sentitu egin behar dira. Eta atera gara 950 metro egitera ia, holako txip horrekin jakinda bukatu behar genuela guzti emana. Hori da guretzat horlako gainera distantzia eta barku batean faiorik ez daukan estrategia, gehiago karrera azkar batean, eta uste lortu dugula egitea, buruan geneukana uretan. Orain zer dator, lehenik eta behin gozatzea domina hori, atxeden hartzea, eta gero pentsatzen dut oraindik ere denboraldiak badituela beste helburu batzuk eta hoiei ere heldu beharko zaiela. Bai, hau da, atzo arte denboraldia erdia egina geneukan, gaur egin dugu denboraldiaren beste pasu txikit bat. Uztaila bukaeran badauka sub-23eko munduko txapelketa, hori izango dela nire kategorian benetan boligrafo gorriarekin markatuta dakadan data. Urrengo astean joango naiz Sevillara eta hasiko gara kontrolak prestatzen, prestaketa hasiko gara urrengo aste artean. Baditut orain 3-4 egun disfrutatzeko, lagunekin partekatzeko, eskerrak emateko mundu guztiari. Gaur gauean segurazki hartuko dugu trago bat, baina hemendik aurrera berriro lan egitera, hankak lurrean jarri eta pixkanaka. Segurazki hemendik aurrera 2 data importante ditugu. Bata munduko txapelketa, oraindik jokatu behar ditutea nun eta ze barkutan joango naizen, kontrol interno batzutan, Espainia mailan. Eta gero mundial absolutorako konbokatoriaren zai gaude, eta ikusi behar dugu ea nola joango diren ekipoak, eta espero dut gaurko emaitza honekin nerekin kontatzea, eta berriro ikasten jarraitzea, holako senior mailan, ni hain gazte izanik. Ordura arte gozatu, lorturiko hau, eta zorionak Aitor. Mi esker. Mi esker batekoi, mi esker nire entrenatzaileei, txikitatik etorri direnei azkeneko urte hau egon denei, nire entrenamenduko lagunei, non nirekin egoten diren egunero uretan proba sartzen eta beti pikatzen, eta etxetik datozen familia guztiari, lagunoi, beti nitaz pixkat interesatu den bakoitzari, mi esker.